siempre lo decimos, queremos ser un parlamento cercano, un parlamento del siglo XXI, adaptado a los cambios y en permanente comunicación a la ciudadanía a la que representamos. Es que en las Juntas Generales de Vizcaya se toman decisiones que nos afectan de manera importante a nuestro día a día. En Guernica, en nuestra sede de Guernica, en pleno, en comisiones en Bilbao, se toman decisiones tan importantes como, por ejemplo, la fiscalidad, la configuración de nuestra red de carreteras, los temas relativos al transporte, al Bizkaibus, a los centros de día, a las residencias para personas mayores, cultura, medio ambiente, empleo, bueno, un largo etcétera que, como podéis ver, bueno, pues nos afectan, como decimos, a nuestro día a día. Bizkaiko Batzar Nagusiok tradizio historiko handia dakagu, Erdi Arora behintzat leku aldatzen dana, trasladatzen dana, eta ondarroak hasieratik parte hartu izan dau Bizkaiko Batzar Nagusietan. Lehen, 119 jarleku zeuden Bizkaiko Batzar Nagusietan Gernikan, eta ondarruk 83 eukan bertan. Eta Batzar Nagusi modernak berrezarri zirenean 1979 urtean, harrezkero Bizkaiko Parlamentua 51 batzarkidek osatu egiten dugu. Eta hauteskunde barruti honetan, Busturia Uribeko hauteskunde barruti honetan 13 batzarkide hautatu egiten dozuez. Euretarik 6 dira Eusko Alderdi Jeltzalekoak, 5 dira Euskal Herria Bildu taldekoak, bat da Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerrakoa parkatu, eta beste bada Partido Popularrekoa. Baina, Bizkaiko Parlamentu honetan ez gaude bakarrik, alderdi politikoak herritarren parte hartzea bebai sustatu eta bultzatu nahi dugu, eta horretarako beren beregi sortutako batzorde bat dago, herritarrek bertan parte hartzeko, eta herritarrek euren alegazioak edo ekarpenak egin ahal ditzakete bai lurraldeko aurrekontuetara edota onartzen duguzan beste foru arau guztietan euren alegazioak egin ahal ditzakete herritarrek. Parlamentu modernoa, bizkorra eta aldaketetara egokitua izan gure dugu, eta hori guztia, esaten gauden hori guztia dago ikusgai panel hauetan, erakusketa hauetan. Gura dugu gure historia ezagutzea, azken finean Bizkaiko historia ere badelako, eta ezagutu daitela, gehiago, Euskaldunon ikurrik unibertsalena, Gernikako arbola, aspaldi bertan egiten eben zin Gernikan Bizkaiko jaunek, eta gaur egun ere jakina lehendakariak edo Bizkaiko Ahaldun Nagusiak bertan egiten dau zin Gernikako arbolaren babestean.